Hezkuntza hitz egiten dugunean, metodologia berrien bila gabiltza, etengabeko aldaketa honetan, eta metodologia berri horien bilaketan ez gara gelditzen pentsatzen hezkuntzak momentu honetan ze helburu behar dituen. Orduan, apur bat, Marina Garcesen hitzak ekarrita, iruditzen zait, hezkuntza autonomoaren eta emantzipatzailearen ordua dela. Hezkuntza bat non ikasleak modu autonomoan, baina baita ere modu komunitarioan ikasiko duena gaur egungo arazoak irakurtzen eta irtenbideak ematen. Beraz, kapitalismoak ohituta gauzkan gurpil azkar horretatik ateratzeko unea dela iruditzen zait, eta egiteari utzi, produkzioari utzi eta pentsatzeko momentua dela hiru ardatzen inguruan. Pentsamendua, komunitatea eta ausardia eraldatzeko, gizarte hau eraldatzeko. Horregatik, kultura jarriko nuke momentu honetan hezkuntzaren erdigunean, eta kulturatik saiatuko nintzateke literatura irakurtzen eta literaturaren didaktikara hurbiltzen, nolabait irudikatzeko hezkuntza emantzipatzaile hori literaturatik nola eraiki daitekeen.